Mentxaketa auzo eskolea, gure altzoa. Mentxaketa auzo eskoleak 100 urte egin ditu aurten. Mende oso bat. Erraz esaten da. Denbora guzti horretan, Laukizko herriak altxor handi bat gorde izan dau bihotzean. Beko eskolea. Auzo eskola txikien ikurra. Baina mendeurrena ez da denporaren joana neurtzeko modua bakarrik. Mendemuga horrek gure sustarrak, gure bizipenak, eta hamarkada luzez adore handiz betetako eginak eta aleginak erakusten ditu. Altzo horretan hartu dugu, belaunaldiz belaunaldi, gure aurretikoen arnasea eta herri gogoa. Auzo eskolen egitasmoa 1920ko hamarkadan hasi zan, Bizkaiko Foru Aldundiaren ekimenez, auzo txiki eta sakabanatuetan bizi ziran umeei irakaskuntza eskura jartzeko. Bizkaia osoan 130 eskola inguru zabaldu ebezan, euretako bat Mentxaketan. Eskolea auzolanean jaso eben Laukiztarrek, auzokoek emondako lurretan, baina ez edozelan, neoklasiko deritxon egikera arkitektoniko bereziari jarraituta baino. Eraikitzelanak 1923an amaitu ziran arren, urte bi beranduago 1925ko irailean zabaldu ebasanateak. Laukizko beko eskoleak gaurkotu beharra izan dau. Hasieran metodologia barritzaileetan oinarrituta, umei irakaskuntza euskera zemoteko gogoa nagusitu zan. Baina handik gitxira, Frankoren diktadureagaz, Eskola Nazionalen araubide orokorra ezarri zan, goitik behera, eta euskerea guztiz baztertuta eta debekatuta geratu zan. Handik gerora, demokraziagaz, beste eredu bat etorri zan, bai irakasgaietan, bai irakasteko moduetan. Gaur, Laukizko auzo eskola honen mendeurrenean, atzera begiratuko dugu, etorkizuna asmatzeko. Leku hau, makinatxu baten ikastoki eta jolastoki izan da. Zenbat batuketa eta biderketa. Zenbat ume batetik bestera karraderan. Zenbat txorromorro eta sokadantza. Entzun daiguzan, belaunaldi desbardinetako Laukiztarren ahotik euren bizipenak eta gogoramenak. Hau terrenoa, zuon gurasoena, zuon familikoa izan zen. Eta orduan gero auzoko jenteak lagundu iaun eskolea. Eskolea haiteko, bai. Esan egon eskolarik. Eta orduan barrioko, emeko ingiruko jenteak lagundu gure dauenak, hauren arten iteko. Tola nahi izan eskolea. Hau gure haitek eta hieren, esan. Bai, hori, Gure haitek esaten da, berak hemen nimildala behar nimildala. Bueno, herriko gente diputazio pagata, bai, kolaborata herriko. Kolaborata, bai. Herri diferentetako umek etorten ziren, auzo diferentetako umek, ez da? Urduliz, Butroi, barrio, hori erdiz, barrio, eta gero Katike eta Leukiz. Eta gero eskolan bueltan da zen, Katike eta Urduliz izan arren, ona etorte ziren denak. Butroikoikoak eta beste barriokoak, Urrusti barriokoak. Katikeko horrek etorten gintzen zen, ona. Segu gare basaldu baserrikoak, Gatikeko akabuko baserri da, baina, joera ona izten zen, paraje hau egualako eskola. Baina hoen kaminoa dauz, baina orduan, dana izen zen estratzak, dana izen zen. Etorte ziren umeak, hola denporatan, abarkak eta hor. Metik, mendi etorten gintzegu. Oinez. Oinez, zelan galdan. Bai, ze orduan estratzak edo izango ziren, ez da? Estratzak eta ez edo zelau. Ez da bere, txarrak.
eta eurik emaban sakuet edo gabardin handi bat buruti bota, eta hemen esan noten erroparik aldatzeko, zerriteko, gero biztuten ala estufo bat edo hor zikete zen, normalmente eskola bustitxe esaten bat zen, eskolan bustitxe. Eskolan egon, baina lehenengo estufentzat egurre batu hortik gotik. Eskole irekatzi baino lehela. Zeu ekitzen zen duen egurre batu? Gua salkok etorritzen eta itxo ditioz napurikora bera, oindatoz horrek danak. Eta hemen dana batera. Bardin jasagoatik datozenari, Lehenago egoten ziren kurtso guztiak hemenbeko eskolan, eta goikoak goien. Eta gu lehenengo edo bigarren izango ginen. Egin genituenak hemen 4 urte. Bai, haur hezkuntza lehenengo maila. Eta gero ara igon ginenak. Eta orduan autobusez hasi ginen bajatzen. Autobusena gogoratzen niretzako zen, milagro bat autobusea montetea. Zer ni oinez etorten nintzelez, autobusea montatzen nintzen, de cuando en vez. Bai, danontzako izan zen hori, segure garaian izan ginen como... Pospozik, Juanen autobusean, autobusik itxuea, marroi egotezana, Felipe txoferra. Oin bere autobuse dau, han herriko plazan hartzen dozu, eta bajetu iken zara ona, eta niko uste dut bai egoten nintzela osoa. Zuon denboran bere autobusez bajaten zinen herritikona? Bai. Hemen komedora gonzan lehen, eta kozineria. Bai, komedora izten zen, distantzi bet berri izten zen, komedora lotxeko. Igual 30 rume lotuko zin, miskaltan nola eta duzti bere. Eta zu bere hemen lotzen zinen jaten? Ez. Desiaten esan doa dago egoten ginen, Uriolak egon ditezan, bezkarie anibil barik bildurrea etxekoak hemen lotu erik joskuen. Bezkaria ekartzen genduen. Be, osten orduan inorrezan lotzen, Ba, esen nik jaten bere hemen lotzen izen, Ego dela kuadrillo atenitz. Eta zer emote hotzuen orgon jateko? Generalmente, garbanzos, berzas, lentejak eta indabak. Eta gero bigarrena, auruk ekar berrizte. Bakotxak eron karre berrizte. Eta normalmente ekarteren arrotzek. Baina, klaro, arrotzeek, igual urtetutzun txarrak, lantzen batek, eta orduan esau zen, bueno, arrotzeri izena mini. Bakotxa bere izena gaza arrotzek. Ezke, gertatzen zen, latzen batek arrotzak oibi balta moduen. Tetortze ziren eta boteten zukaldariek sartenera eta abiziria. Eta, klaro, noina izan da eta inorrezta errudun eta bat amatek, jan bai lotuen. Eta kauna llegazen momentu pesan, bakotxak arrotzat dakazenak, bakotxa bere izena bine. Bere izena az, fulano, prekidu eta bakotxak fulanito, benganito, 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 benganito. Bakotxak arrotzatu baten lehinik eben, karo. Gero pentsio moten hasi ziren, kompuesto eta moten hasi ziren, orduan diferentek izan arrotza soltuko oionak eta kompuestonak, eta ez tekela deteta, tema honetet eta tezen. Eta egur goizean bere bai amotezkun izan, letxen polbo. Bai. Letxen polboria jaboia goztata. Danok hemen gero, zeraz. Cada gol minuto. Kakapirritzen. Inope zine da. Horben aparaten gintzen kola, emetik eta zuten eta basu utxu esan handik urten. Horra aurrean jardinek itzelak eta kalak hauten ziren. Eta kalak, guelte hartute, maixuka, maistra, emetasen artean eta dana kala ederra gazten ziren hor, kalak. Hemen egon ziren kala batzuka, edauden esnetan. Hori zer, egunero emote hotzuen, bazuka esne? Amarratan edo, amarratan edo. Bai. Eta fasilen aiken gendun bota. Gero, azeiti gero bakalao. Eskola sartu binerelo. Minitano kalkarren etzen hor, eta venga, kollar bategaz azeiti bakalao. Zera jote gintzen, alibraten gintzen, zuten lotzen zienak, jan baino lelauko, maestre begire atean, azeite gado bakalao. Que asko, ai, madre de Dios. Bai, eta hori zerarako emote hotzuen ba? Launata. Ta, kasek bitezuna guarako. Txarra, ez da, guztu txarra. Buf.
Zagerau. Ba, hori alimentu handi dala esate Alimentu du. apetitu moteko gabak, ez da bizertan. Bai, oin indozte efeto. Orduan esan iken efeto hori baina. Oin. Zuon denboran bere jantokia egoten zan hemen. Ez, ni jaten aben hemen, ni Andoni Mugarza eta besteran bat geratzen zan gu ez. Akabuko ja urten, baina hasikeran nik ez dako recuerdo, ni gu beretzera joten gitzen. Nik ekarten aben termotxuet. Eta horre goton zan, zutea eta zeo zerberoteko edo gauza gitxi, Gu baino lehenago hemen jaten, ze zute eta duzti gozan hor. Gure baina... Baina orduan lantzen zan zutean, baina gure zazuien zutean esan lantzen. Ni etxera jaten nintzen bazkaldete. Ni hemen lotzen nintzen. Bai, bertoko jantokie. Bai. Maiek hor manandoan dausenak, higienik ziren eta ero bajetu. Eta goiti bere, goiko eskolatik bere ona bajetzen ziren, eta oin bere holan ikenderea, ona bera bajetzen dire. Eta hemen zelan egoten zinen, ze hau eskole oin kanbieta dago, ezta? Baina zelan izeten zan zuen eskole orduko denporatan, klase bi egoten ziren bakarrik? Klase bi, hemen neskena eta mutilena. 14 urtetik hasi arteko joten gintzen eskola baten. Eskola dana baten, mutilek dana baten, eta neskape dana baten. Baina, hogeita lagun egoten gintzen, klase bakotzen. Dana batera. Hemeko gelan, horko gelan ez. Hemen, hor komedora hartzeko izan zen, baina, kolastuteko eta, baina hemen danako egon. Nire edadekoak hemen egon ginen igual, 6 edo gitxitzu, bai. Eta be bai, neskak eta mutilek egoten ginen. Eta edade diferentatako bai, dena batera egoten ginen hemen beko eskolan. Eta hemen kasureko komuneketan non aukitzen zen du esan? Aurreko txabolatxun. Bai, hortxe hurrian. Eta komunek horre zaharrak egon zirenak. Jon eta etorri karraderan. Negun batez bere, ezta? Ez hola, negun. Bai, ara kanpora joan behar zinen, bai. Semaforo bat egoten zan, jakiteko. atea jakiteko non hor badago komunean, eta gorri ebasan, joteko gorri minten zen duen, eta holan beste jakiteko non hor badago komunean, eta gero bueltan berdea egiten genduen, eta hori akorudeko torratean, akorudeko. Eta gelea zelangoa izeten zen? Zelau gauzak aukitzea zen? Mapa mundi. Bai, hori bai. Importante izeta zen. Mapa mundi. Eta hola beste mapa bape bai plegaten zen, hola altzaten zen, agorantza. Gero entzeradu, tableru. Eta... Frankon kuadru, antxe. Eta... Eta kurtze bat esan. Bai, kurtze egoten zen, bai. Franco, bai. Jose Antonio y Franco. Franco na lehenengo. Eta kurtze erdi. Eta kurtzea. Baina errosari bero esaten genuen zapatutan, hori bere bai. Hemen eskolan? Bai. Ikurrinen leko norroko iten genuen bandera espainola. Eta bai, zera bestoten zen orduan. Hor herri zulo bategaz, aldarri beten neskak eta beste aldarrien mutilek. Eta soldadu moduen, en linea. Eta kara alzolkan da ber. Urtek eran eta sartuk eran, horre hurrek aldarrin izatezan bandera. Bandere altza eta kantaten kara alzol. Egun guztiten, goixen eta atzalden joten gintzenen. Agorraten zare kantea zelan izeten zen? Solko la camisa nueva. Aztute ya. Ni besot. Por Dios, por la patria del rey, lucharon nuestros padres, claro, mutilek izten ziren. Por Dios, por la pata del buey, eta jakin kastigata hongo garena, no que esan deun hori, no que esan deun. Eta inbertzean kara solkatateko orduan, eskaki hori geun ustinen, ostatzen kastiga baitxik zu. Eta horrego zan akuartu txikitzuet, kastiga trezetxun osa kastiga du, osartzen duen adakuarture. Han zigortute? Han zigortutean.
Eta zigorra, beste erabateko zigorrak bere okiko zendu esan ordu, nola, beluniko eta... Eta eskue zabali mintze libiruek, atzamarrek mintze... Eta, klaro... Eta beluniko kastigata. Jausten bakon bat, beste liburuak gehiago, eta ondino, regleagaz. Zeten zan, kogorra. Kastigo izte zan, beluneko emini, eta eskueko lan emini, eta libiruek emini eskukanean, eta jausten bat zuzen, eta regatzera. Hola, nipingeri justian, atzamarrak, maiztiak, eta irakasleak, eta zera regle esaten dutzen, agazi jote euskuen. Hora, eminian baltzitu, eta hola, bela rondon behiu, eta urrengo nire kutsia, eta buelti hartute maiztre bere botzen golpeka urrengo nire baltzitu, eta... Zer, egurrezko reglea... Pasino barik. Euskara zitzearen zigorrik aukitzen zen duen? Bai. Eta ze zigorri xeten zen? Cachetazo. Doña Noria, así quedan bere. Eta beza batzu bere bai, Dile a tu padre que te enseñe en castellano. Izena be aldatuzten, Maestriak, Ni izen aldatuzten. Nuestra Señora del Amor maitena, maite. Gero, amada emiusten, zerak, izen aldatu just. Eta harik eta Franco hilarte, haukidot. Lehenengo biharra Franco izanean, nire zenarrak lehuzemi alda bat, eta ni izenak aldatu genduzen. Lehenengo izenetik beti, lehenengo izenetik. Normalmente... Ni Jose Luis Ignacio naz, kasuterako, zen, eta Jose beti, ni Jose ez dute uno, nore izenik entzun. Bai, Iñaki ez esatearren, ez da? Bai. Claro, zuok erderaz eskolan ikisi zen duen. Bai, eskolan bakarrik. Eskolan bakarrik. Guk eskolan ikisi duen. Eta etxean niñoko zen erdari egiten. Eta, bueno, lehen urteak trauma bat ziren niretzako, Trauma bat? Bai, zi edo no baino nekien, erdera, eta erderin behar. Ezin gendu nini berba euskera. Erdera askoia ginez. Baina gero zuen artean kanpo nolgetako eta holan? Euskeraz. Euskeraz, emeko euskere, batua edo zen, emeko euskera. Zeuena. Euskeraz asko egin duen, orduan. Bai. Geure artean... Honek gehiago. Oin baina bea, guk asko egin duen, geure artean euskeraz asko egin duen. Eta zuen denboran bere ondino, ikisi dana erderaz itzen zen duen. Bueno, Maria Angelesek ja euskeraz asko sartu zuen, Orduan ja, bai. Asko lantze duzkuna euskeraz berbat den eta asko. Zan asko, orduan kilikili izazoi. Hasi zan kilikili. Hori izan zan Maria Angelesen. Eta abestiak eta. Margustu, bai. Abestiak, pilo abestiak, euskeraz, bai. Pantxo eta Pelloren abestiak eta bai. Buruen dekotena behintzat dana euskeraz. Izen gitzezan lehenengo tarikoak ikasten euskeraz. Tokaz asko zen, askatasun urteak, edo hizkuntza eredu aldetik baz gendun oki bukaraz hori. Aunque gero igual, kanpoan erdera ziten genuen, baina nik uste dute gure artean hemen eskolan euskera ziten genuen. Eta zelau libiruk eta aukitzen zen du esan? Libiru bat da nerako, enziklopedia bat. Hasta lo bastante handie, aizte zan da nerako. Libiru bakarren, eta urte betetik bestera, aurrekoak itxi, tendeun hartute urrengo urtekoak. Orduan libirun eskolakoak izaten ziren? Bai, eskolakoak, bai. Enziklopedia horretu zen historia, matematika, geografia hori dana. Zer guztiek, hor enziklopedian berrendutu zen, sartute. Geometria, matematikaz, dibujo, danataringo, bai. Eta eskribidu zelan itzen zen duen? Kuadernoa aukitzen zen duen, edo... Kuaderno, eta gero... Hasik eran, pizarre eta pizarrin. No perate con txikerra. Bai. Bakotxak aukiten gendu nolan txikitzu. Eta gero... Eta hor segaz idazten zen duen? Tiseaz. Gero agertu ziren lapize eta... Gero atauden tinteaz, hemen nire emeko botella nin tinte eta, tinta o agua, se asa zeinen eskribitzen da joan korrido bako txik, menos escritura, lo que sea. Hemen honetariko maia txikerrak ez ziren, orduan, erdien okiteren tinteru, tintegaz, da plumea, egotezan hemen,
akabatxu beteaz. Aiz ez esan ja, kaligrafi itxeko. Kaligrafia. Bai. Okerrinken bazan, etorri jatzerik ere kokotekoa. Eusten badazu una plumea portu itxesan. Plume, edo dobla portu. Edo gota bat jausten badazu. Era diktadoen keran, zekeran, beste paliza bat. Bai, atzea, plumeaz. Eta zuk erabildu zuri? Zuri, tokatu atzu zuri, bai? Nik ez dut erabili hori. Orduan bai, bat, bueno, tinteaz bagizu zepazten da. Danak loiloi. Bueno. Cuadernillo rubio, beto, sí? Bai. Cuaderno rubio. Bai. Horrek kaligrafiako... Rubio, bai. Bai. Horrek geografia eta horrek buruz ikisi berko zen. Bai. Eta dana mapatia. Mape, Espainiako mapea, jakin gendun, baina agur mari baino beto. Bai, Jaén, Córdoba, Sevilla, Huelva, Cádiz, Málaga, Granada y Almería. Almería. Sí, son 8. Bai. Chichaco en Vizcaya, Sí, Ajo en Santander, Palos Peñas en Asturias, Palos en Murcia. Ortegal y Finisterre en La Coruña, Trafalgar y Tarifa en Cádiz. Gata en Almería, Palos en Murcia. Bai, horre, bai. Horrek. Uriko musikeaz ikisten genduna tabla, multiplikarreko tablak ez ziren. Eta zelan izeten zara? 2 por 1 es 1, 2 por 2, 4, 2 por 3, 6. Emitxo duzu nileran eta ni hori akoratzen hasi gara, benzi, agustik jelken bada baina. Ina, 2 por 4 más 8 más menos 7 eta hola genero. Berak irakortu den ama eta ditado, venga, ra. Zuk idatzite zendu, bueno, amaitza zanean, bueno, oina, hau berbea zizena B ala V. Hau honek esan du H edo no seke. Eta utz izen duzen letra guztiek, hau bider gero kopia ber. Burune ondo sartzeko? Ondo sartzeko. Por pelota. La letra que con sangre entra esan dutzen. Bai, orduan hori izeten zan sistema, ez da? Bai, claro. La letra con sangre entra. Bai. Eta errepetidu erain eta repetidu erain. Claro. Ile bider errepetidu igual, eta kauen bat sartu itzen zan. Eta nori zen zan orduan zure maistre, akordaten zara? Nire maistre hori Carmen eta Gia Doña Honoria. Eta gero partikularre moteon, partikularre goten gintzen Doña Honoriaz. Andereño, bai, ona izen zan, ona. Ona, a ber, edade txukion. Eta esan izen besten moduko lantzen, eta bizikletatan etorten ziren, urdulistika. Guk maistra. Doña Honoria. Doña Honoria. Bai? Eta zelangoak ziren orduko maistrak? Okerrak eta artesak. Eta maistrurik esan duen auki? Bat. Don Delfino. De todas formas, niretzat dut mutilei atentzio gio jotzela Doña Honoriak neskari baino. Mutilek formateu zen hobeto, neska baino. Baina maistrak eure be, gaur esan hori jige matxista ziren. Neskakaz, mutilekaz. Ega lan txekizeik egon ziren. Bai. Nire dutzeko andereño, izendana andereño, Maria Ángeles. Bai. Semote hotzun, konfiantze. Osea, bai preguntateko eta bai edozetako. Ze horrek urte asko indauz gero hemen, ez da? Bai, asko. Ze nire alabak, hiru alaba eta ona biziren eta Maria Ángeles egon ziren. Bai. Neure seme bie, pero bai. Nik recuerdo superona. Bai, oso ona. Nik oso ona. Izen zan la mítica andereño, gure dut esan betiko maestre zorrotza izen zan. Bai, da oso ona. Ona, ikizin, berda, bere bai egoten, entzuten, eta horretan ni pentsaten dut Maria Ángelesek behar itzela inzauela gu, disiplina de izen zan, baina era beren hori rekuerdu ona. Oso ona, nik behintzat oso ona. Bai, beraz izan euskeraz. Bai, euskeraz bai. Franco hil baino lehen lau. Bai. Bai, hortxe,
Bera izan zen erdaldune eta hemen hasi izan euskara egiten, osea, gugaitik. Eta dan egiten zuen euskara. Rekuerdo oso? Nik oso ona. Nire txako handereino onena dekoten rekuerdoa. Ni bai. Ni hasi nintzen ikasten euskara, esan zidaten, hombre, herrira basoaz ikasten duzu berehala. Matorri, guztiok euskaraz egiten, normal, eta nik batez. Tordun, inmediatamente euskarazaleak apuntatu nintzen, eta gan. Eta kromoak ematen zizkigun, egiten genituen gauzak ondo eta nik ondino gordeta dekotaz. Kromok eta kaja batean dekotaz. Maria Angelesek sari modun, lanak ondo akaba itzen bazentun, kromoak eta gero eta kromoa handiagoa eta brillantinazkoak eta, bueno. Ondo ikasi behar zutena, orduan, bazuten kromo eder bat aukeratzeko. Eta orduan, irabazi eta, zein nertzen doa. Zer, sorpresa bat aientzat, baina izan zen niretzat bentaja itxela. Gitxikatik lortzen nuen. Igo horatzen joan ginela ikusten, ET. Bai. ET, Andre, Maria Angelesegaz. Horatzen naz, Astoria zinemaldia, justo zabaldu berria zen. Handia, klaro. Eta sartu zineman, eta batzuk. Eta, klaro, ET, pelikula. Hor ziren, eta gero erosi nuen guztientzako ET burua erori jartzeko argatzan. Zer oso polita gogoratzeko egun horretan, baina pasatu zuten, bilberan. Eta zetan holgaten zen duen errekreoan? Hemen porzali duka, horre arbola bat egotezen hor. Horre oina kotxeka aparkat nalegun hor, eta hor lotxezan bat, Arbolan, plantataz. Arbolan, ostute eta konta, ez den ize beste artean, eta beste goiztu. Osa, goiztu hemen batzuk hemen beste aldeen. Eta ez da zara topaten non dauzen zen, eta ugutu batzu zupaino lelau arboleri, berak geroan lotu behar. Porzalidoka edo Renardera, trompeaz, gero honek zera perurteren edaritako txapak urterean. Korredoreak, bai. Bidea ikeden, kurru bakazta bat eta handika. Gero bazten da. Eta zelan zan beste txorro morro piko tallo, ge? Hormen ganen planta, zaldi modun, eta atzetik etorri, ganera salta dira, aguantata josten bada, kastiga eta kantorat. Txorro morro piko tallo, ge? Atzeneko diru euskadiko dirue, betzela joan eta mailu ez aplaste dana buelta guzti eta arega. Eskine jo den eta txapes... Zabaldu eta arega, fasillo joteko... Atarateko. Zehalazeko zulo egite zen, lurrean. Kuadru egite zen, eta han minin diru. Han diru eta baina dale eta dale, akaun zulo egite zen, eta han zuloan binga, eta binga. Gero, negu parten taulan, baserdi base haute zen, gana piste hola niña zen, eta ana patinatzen. Bai, eta trompaka eta bera, trompaka bera, bai. Ni zerri hon espetzen eta, bidu diru klasoten daia, pituse garea, eta hemen honan herrik emini behan, eta han perre emini, irulo bidera esuko da apuntea jolau. Eta gero atzen engordu kortate eta birik jende bidera eskureko iten. Nik izi zelan iken duna. Nik zerri betzatzen hori, irulo bidera eskure, gota. Eta gero perra iminia perrota, perre eroten areaz, erraire edo. Tabakaz. Eta beha, holan gorantza dimitzen duen aldarri betokion, primera izan. Beste ere bolteko tezen, segunda. Tercera. Txutxute mutxu. Txutxute mutxu. Azurre juntako beleuneko azurre. Artxo txuena esate baterako. Txikitxuk. Eta zelau kantak eitzen zen du esan sokaian zan? La barca le dijo el barquero, las niñas bonitas no pasan dinero. No soy bonita ni lo quiera ser. Arriba la barca, 1, 2 y 3.
Ni akordaten nazulan soka saltuen eta bebaiken genuen. Hori bai. Goma. Honek tizakaz horre frontoian bere bai Pistaketa marketa eta olautan bere bai. Eta eskutaketan, eta gero betikoa futbolera, eta eskupilotara be bai, frontoien, eta... Gero frontoia, hori gogoratzen az, pilo bat. Frontoia ja zuen temporarako... Sarratu barik egon zan, irekita egon zan, baina, jolastordua zan, beti. Errekreoa horra moten zuen. Bai, beti. Oin baino jugete gitxiago, egoten zara asko jota baloi bet, edo gauza gitxi, baina bai hor pasaten genuen denporea. Baloirik eskendu nogitzen, baloirik. Baloirik no son. Gero zen egon lekurik. Lekurik bez. Hemen nezen egon lekurik. Pelotak urte benean, aixen zan, zoramena. Eta neskaperik itxio ez gendun izin guixetan. Teiten gendun, inglés bolitxik atxaba. A las 3 de la mano jugaba inglés, eta cada raspiti pastatzen, pelotea. Eta zuen temporan tokadatzue hola neskak eudene kanpamento modure edo nonora joan behar izetea? Ni gogoratzen az. Ez dakit amabira bat urte biko nebazan. Ez din nora joteko dela falange, zeu zer nora joteko. Bueno, ez zen ezan inenduneko. Gero ez, pentseu ez. Ni palentzire eta ineusen hogei egun. Eta zer itzen zen duenan? Soldadu moduen. Lehenengo, mesara. Urten eta hiledan. Eta gero, egurdiko 12 erreka bat pastezan, ametik aurra komunetara lez edolan erreka bat. Eta joten ginen dana, angurizeunek. Eta mutilek bere joten ziren. Eta mutilek ordu jote ziren Burgosera. Espinosara. Espinosara los Monteros. Gero ni 9 urtea jo nintzen, 15 egun, Espinosara. Kampamento izen zen, baina, barrako ikenek egin nuen lo. Eta, 9 urtea, Espinosa, Montero, non da guapo. Milin antzeko. Soldaizke modun. Gu joan etzen Gallartara, por sección femenina. Eta, zer zan hori? Joten gintzesa, 15 egunerako joan gintzesan, biok. Eta eskursin horiek eta hola nintzen zen duen? Bai, Kobatara, Santimamire, joan nintzen. Bai. Akordatzen maiz? Eta Gorlizera. Igeldora be, bai. Eta gero hornetik Butroi aldetik, eta bueno, Gorlizera playara. Oinezko eskursinak eta... Gorlizko playara be, bai. Bai. Butroira sarritan, Butroira igual esaten zeun. Bueno, arratsalderako ekarri bokata bat. Eta ekartzen gendun bokata, eta venga, oinez Butroira, merinde jaten. Hori, askotan, bai. Zupadak isu goin, 50 urte kasi eskursinuen jotea... San Sebastianera. San Sebastianera. Bai. Ke lujo. Kilikili ez, baina. Kilikili ez, bai. 12 urtegaz irakasleak Londresera zozkuen astebete pasaten edo. Jode, hori eskursinoa baino gehiago, Baina, astebete egon ginen Londresen, eta Londreseko alboko herritxu bateko eskola batera joan ginen bai tipo interkambio bat iten, eta han egon ginen hauren klaseatan, hauren eskolan, eta gero bai indogu txikiagoa be bai, joan gare iparraldera joan gare be bai, Egune pasetan bere bai, Zarautxera, hori Londres da, como urrunen joan garezena. Eta posik etorten zinen eskolara? Bai. Ni oso posik. Bai. Nik errekuerdo dekotena, ordo soltxoagaz, euri jesdabenean. Bai, oso posik, Nik errekuerdo oso ona dekote eskolakoa. Nik opeko eskolakoa oso ona. Bai. Eskola izen zen, komunidade bat beste ume batzuk ez be bai egoteko eta olgetako, ez emoten zaun aukera hori be bai. Orduan posik. Bai, nik uste posik etortzen ginela gehienak. Ikusiak ikusi, beko eskolea, ez da harrizko eraikin utza bakarrik. Herri honen oroimen kolektiboa da. Egin ziran auzo eskola guztien artean, berau da zaharrena eta ikastetxe moduan jarraitzen dauan bakarra.
Ointxe bere, umeen barre zantzoek emoten deutze bizia. Gure eskolearen altzoan hasitako neskato mutikoaren irudia, ez dugu inoiz ahaztuko. Auzo eskoleak bizirik dirauen artean, auzoaren arimeak bere bizirik iraungo dau. Gure auzo eskolea, txikien handitasuna.